Geri Jaldin, jorretara zara, ezta? Eta bestera batera esan da Euskal Herriko Michael Jackson. Nostik guztetan jatzu Michael? Hil zaumengo. Bera hil zanetik zara bere fana? Bai. Eta arraskero zen bat ordu mondozu izpiloaren aurrean bere mugimenduak imitatzen? Egunero egiten dut. Joaten naiz komunera edo sukaldera dantza bai. Eta, karo, izarren distira moduko lehiaketa baten berri jakin zenduenean, imaginatzen dut, esango zenduela buru belarri ezta, bar? Bai, nahi nuen apuntatuaren, nahi nuen jakin ze akatsak neukan eta hori. Bueno, eta hain zuzen be, epaimaiare asko gustatu joko zure jarduna, baina konbendu batzu behar dautuz, ezta? Orduan aurrera egiten baduzu horrek kontuan hartu beharko dira. Bai, asko kontu hartuko dut hori. Geri, eskerrik asko da, suerte. Bueno, agur, zuri. Kontziliatu duzu, gaurko ikuskizuna? Atzo hasi ginen prestatzen, bai, atzo hasi ginen prestatzen, gaurko, baina... Baina atzo ordu askotan ibili zinen. Bai, ordu askotan. Eta epaimaiari asko gustatu jako zuen lana, bai esan dutzu, aproba gehiago dantzatu beharko zendukela. Ganera oso ondo dantza egiten duzu, Bai, egingo dugu hori. Gustetan jatzu ikuskizunaren mundua, aspaliki gustetan jatzu? Bai, asko. Gustako jatzuen zuek bioko lan abeslari izatea etorkizun batean? Bai. Nor izan gurako zeunkie? Nik, gu biok. Gu biok, batera. Baina, zein da zuen ez dakite gehien gustatzen jatzuen abeslaria edo? Michael Jackson. Badakizu zuen aurretik sartuanak Michael Jacksonen imitazioa egin daula? Bai, gure laguna da, bai. Asko eskolan gu dantzatu egin ginen berarekin. Berarekin, alkargaz ibili izan zaria? Bai. Beraz, badakizu gitxi gara zer egin dauen? Bai. Suerte asko ukide izuela mutiak. Bai. Eskerrik asko. Agur. Jokin, 15 urteko Durangarra, eta zure abesti batekin etorri zara ganera, ez da, izarren distira lehiaketara konta iguzu, zeren ganeko abestia dan? Egun baten hon nintzen olan apur bat inspiraute, eta okurri diatan maitasun abesti bat asmatzi, eta pasen urtien bai apunto nintzen ez izarren diztirara, okurritu diaten hemen presenteti, eta hemen hau, kastinien. Eta zeri buruz egiten dau berba, letrak? Maitasuna da bihotzapur bat apurtu dotxan bati, edo lan. Esperientzia personalean oinarritu duzu edo... Apur bat bai, baina ez asko. Eta musika? Musika zeu sortutakoa da? Bai, dana nik egiot. Eta ez da, klasak eta hartu izan dozuz urteetan? Txikitatik hartu az klasiek. Eta ez dakit, zein musikari edo kompositore izan gurako zenke? Zeintzu guztetan jatzu, zein da zuri guztetan jatzu musika klasea?
Ba, niri gustatzen jaten musika klasia bada, gitarra dekon musika adibidez heavy edo blues edo antzeko musikak edo holan.